Kaixo lagunok, zer modu zaudete? Ongi etorri Okendoko liburutegira. Gaur, apirilak 2an haur eta gazte liburuaren nazioarteko eguna ospatzen ari gara. Horregatik, irakurketa zoragarri bat prestatu dugu zuekin partekatzeko. Ondo pasatzeko prest, bai? Irakurtzeko prest? Primeran, zabaldu besoak eta kanta nirekin. Kaixo, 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 zer moduz, ni ondo eta zu. Kaixo, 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 zer moduz, ni ondo eta zu. Guazen denok txalo egitera, la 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 la, la la la, la la la. La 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 la, guazen astera. Txalo, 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 oso ondo. Beno, gaur aukeratu dugun liburua, hau da, Agur puxika, agur. Guazen irakurtzera, bai? Idazlea, Agata Loz Ignaziuk, argitaletxea Alberdania eta Ediziones Ekarrekin, eta ilustratzailea Mazgorza eta Nouak da. Zer kontatzen digun? Nire etxea. Hemen nago ni, ikusten? Bere katuarekin dago. Hau da nire etxea. Eta hau da nire puxika horia. Ikusten duzu ze handia den? Gaur goizean, askatu dut. Sabairantz igotzen hasi eta leihotik irten da. Egan. Egan nora doan? Parkea. Kanpoan, puxikak katuari musu bat eman dio sudurrean. Musu hori sudurrean, Bere burua urmalean ikusi eta egan egiten jarraitu du. Ze gustora dauden parkean jolasten eta egunkaria irakurtzen. Eta orain auzora goaz. Orduan, auzo osoa aztertu du, nire ikastetxea ere bizitatu du. Bai, ikastetxean non dago? Hemen dago. Ara? Erakusleiho guztiak behatu eta teilatuko txolarreak agurtu ditu. Ea zer dagoen hemendik ikusiko dugu. Zapata denda. Ara, hemen goxotegi bat dago, eskola esan dugun bezala. Ara, hau da nire auzoa. Eta orain iria. Gero eta handiagoa da. Aizu eta non dago puxika? Bai, hemen dago puxika ikusten? Bai, hemen dago. Zirkulazio argien gainetik kliskatu ditu begiak. Tranbia hartu du izozki bila joateko. Eta gorago igo da iria hangoitik miresteko. Ikusten duzuen, ibaia zeharkatzen du iria. Eta itxasontziz beteta dago gainera. Eta hemen daude kotxeak, motoak, autobusak. Bista polita da, ez da? Bista ederra. Herrialdea. Ikusten duzuen ondagoen puxika horia? Hemen dago? Bai. Herrialdean barrena ibili da haizearekin. Fiu. Larrean zeuden behiak zenbatu ditu. Bat. Bi. Hiru. Eta muinoetatik igo eta jeitsi egin da. Oi? Mendi punta zorrotz batek ia zulatu egin du. Baina gora doa. Egan. Kontinentea. Ara, puxikatxoak gora eta urrunago flotatu du. Kontinenteen eta ozeanoen gainetik egan egin du. Ikusten dituzu hegazkinak? Hegazkinen artean gure puxika horia dago. Ikusten hemen dago, gero eta txikiago ikusten dugu, ez da? Beste pauso bat emango dugu. Lurra! Ama lurra hemen dago. Ikusten duzue?
eta goi-goian zegoenean, puxikatxoak lurra behatu du, urrutitik, hemen dago txiki-txikia gure puxika horia, hemen gaudego, hau da gure lurra, bai? Eta kosmos, ara, orduan, kometa bat adatzetatik aurtu eta espazioan galdu da. Orain, agur egiten diot eta berak adio esaten dit gauon. Hemen dago gure puxika horia, kosmosean. Agur, agur, agur puxika, agur. Beno, irakurri eta gero, kantatuko dugu, ezta? Txalo eskuak, altza besoak, dantza, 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 dantza nirekin. Gogoratu nahi dizuet, Donostia Kulturako liburutegietan mota guztietako liburuak eta ipuinak dituzuela eskura. Gainera, hirian ditugun liburu denda zoragarriak ezagutzera gonbidatzen zaituztegu. Eta orain bai, zabaldu besoak eta goazen abestera. Agur, agur, agur denoi, laster ikusiko dugu elkar. Agur, agur, agur denoi, laster ikusiko dugu elkar. Mila esker eta aurren arte, agur!